Zaharrak berreskuratzeko eta pandemiak ebatxitako bizi modura itzultzeko lehen pausoak ematen hasi ziren atzo Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako herritarrak osasun larrialdia bertan behera utzita. COVID-19 aurre egiteko indarrean ziren neurri murriztaile gehienak bertan behera geratu ziren 3 lurraldeetan. Gaueko giroan, tabernetan eta jatetxetan sumatu zen murrizketen arintzea batez ere, baina horietan ez ezik beste askotan ere nabaritu zen muga zorrotzen desagertzea besteak beste, kultur eta kirol ekitaldietan eta merkataritzan. Arratsaldeon guztioi fase berria, baina ez da esparru guztietara modu eta erritmo berean iritsi. Eta normaltasunerako mapa osatu gabea da oraindik urrats berrien esperoan. Geroxeago helduko diogu Hego Euskal Herria sartu den egoera berri honi. Lehenago baina beste lerroburu batzu ezaritu behar gara. Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariari zapore gazi gozoa utzi dio Espainiako Auzitegi Konstituzionalak Nafarroako foru berriari buruz irailaren 23an kaleratutako azken ebazpenak. Epai horrek zuzenbide zibileko lege eta arau bildumaren eduki gehiena babestu zuen. Zehazki, estatuak bere helegitean auzitan jarritako 8 legeetatik 5 berretsi zituen, baina gainerako 3etan arrazoi eman zion. Foru berrian zuzenbide zibileko 600 arau inguru biltzen direla kontuan harturik, atzo Txibitek nabarmendu zuen apenas izango duela eraginik. Horrez gain, Nafarroatik mugitu gabe Euskara administrazioan arautzeko dekretuak polemika sortu du Nafarroako gobernuari eusten dioten taldeen artean. Gobernuak aspaldion hartu nahi zuen epaiek duela 2 urte baliogabetutako arauaren ordezkoa, baina lan deialdi publikoetan Euskarari aitortu beharreko estatusak arrakala sortu zuen gobernu kideen artean. Asteon sokapur bat gehiago tenkatu du PSNek Nafarroako parlamentuan, Navarra Sumaren aspaldiko eskara bati men eginik. Kontratu publikoen 2018 foru legetik enpresetako Euskara planei buruzko puntuak entzean. Aurrerantzean beraz, administrazioarekin lan egiten duten enpresek ez dute Euskara plan bat garatzeko beharrik izango. Gaiz aldatuta batez besteko pentsioa 28 euro igoko da 2022an Hego Euskal Herrian. Urtea berri pozgarri batekin hasiko dute Hego Euskal Herriko pentsiodunek iaz baino igoera handiagoa izango baitute pentsioetan. 2022koak aurtengo bataz besteko KPIaren araberan errebalorizatuko dira 2% eta 2,2% artean. Hau da 28 euro inguru gehiago. Horrez gain, ordainketa berezi bat jasoko dute 200 euro bat urtearen bigarren zatian izandako prezioen igoera konpentsatzeko argindarrak eragindakoa bereziki. Hala jasotzen du behintzat Pedro Sánchezen gobernuak datorren urterako aurkeztu duen aurrekontu egitasmoak. Eta Europa izpide hartuta berriz, Poloniako justiziak auzitan jarri du Europar Batasuneko zuzenbidearen nagusitasuna. Europako Batasunaren legedia eta Poloniakoa bateraezinak dira zenbait puntutan Poloniako Auzitegi Konstituzionalak atzo ebatzi zuenez. Haren araberan, Europar Batasuneko ituneko atal batzuk eta Europako Justizia Auzitegiaren epai batzuk herrialdeko konstituzioaren aurkakoak dira. Eta 2 zuzenbide iturri horien artean zeinek izan behar du lehentasuna, bada galdera horren inguruko iritzia eman behar zuen konstituzionalak Poloniako lehen ministroaren eskariz. Ebazpenak zalantzan jarri du Europako zuzenbidearen nagusitasun hierarkikoa. Eta lerroburuak hala badira eguneko beste zenbait gaietako kide izan zela ukatu du Egoitz Urrutikoetxeak. Era berean azalpenak eman ditu Euskal Herritik distantzia hartu ondotik eginiko bideaz. Gehitu duenez, Josu Urrutikoetxea bere aitaren eskariz 2005ko negoziazioak prestatzen aritu zen. 2005tik Genevan abiatuko zen elkarrizketa saioa prestatzen aritu zela esan du Egoitz Urrutikoetxeak, baina ez dela sekula etako kide izan. Atzo eta gaur epaitzen ari dira Parisko zigor auzitegian 2003an eta 2005ean etako kide izatea leporatuta. 2006an Euskal Herria utzi eta izandako ibilbidea xehetasunak eman ditu eta bere belaunaldikoek txikitatik izan duten gatazkaren bizipenen kontakizun gordina egin du. Bortizkeriaren zirkulu zikoitzak 2 aldei sufrimenduaren sentsibilitatea galarazi zela erran eta mendekuan eta gorrotoan oinarritutako logikatik ateratzeko beharra azaleratu du. Aparte, Jose Luis Corcueraren agintaldian, Herri Batasunako kargudunei bonba gutunak bidaltzaren auzia atzo iritsi zen Gasteizko legebiltzarrera. 3 izan ziren Euskal Herrira bidalitako bombak
bombak Errenteriara, Donostiara eta Azpeitira. Naiz Davideak Ike Zurutuza, Azpeitiko Herri Batasunako zinegozio ohiarekin izan da entzun dezagun. Aste honetan ABC egunkariak argitara eman duenez Felipe Gonzalezen gobernuko Jose Luis Corcuera ministroaren aginduz bonba gutunak bidali zizkien Herri Batasunako hainbat kideri. Tartean legoke 1989an Jose Antonio Cardosa postaria Errenterian hil zuen bonba. Hilabete horietan gutxienez antzeko beste 2 bonba igorri zizkieten Inigo Iruin abokatuari edo Azpeitiko HBko zinegotziei, besteak beste Mari Carmen Egiguren eta Kike Zurutuzari. Azken hori Gasteizen elkarrizketatu du Naiz Davideak, eta Zurutuzak adierazi du 1989ko irailaren egun batean, arratsalde erdian, herriko udaltzaingoaren bitartez jakin zutela bonba gutun bat zegoela Azpeitiko Korreosen bulegoetan. Eta hori jakin bezain pronto hurbildu ginen bulegotara. Eta ari dena polizia sartuta zegoen, ertzainaz inguratua zegoen. Zinautzi bezala identifikatu ginen, eta esan genien jakin genuela osan segitzaigula bomba bazegoela gure aurka, eta ertzainak modu txarrean eta oso gogor ukatu eta handik bidali ingituzten. Bere garaian ere argitara ateratzen Auzitegi Nazionalean Luis Roldan Guardia Zibilaren zuzendari ohiak 1986an egindako deklarazioen arabera, Barne Ministerioak HBko militanteen aurkako atentatu estrategia antolatu zuela. Eta tartean zabiltzen Goñitirapu gobernadorea eta beste batzuk. Bera jaunare, baina arduradun nagusia Roldanek esan azun Corcuera zala, eta baita ere uste orain Mangladok edo inditun azken adierazpenetan ere garbi azaltzen dela. Badirudi Corcuera izan zala, baina nik uste izenaren gainetik horre estatu aparatuen instituzioa bera dagoela. Esan bezala 3 izan ziren Euskal Herrira bidalitako bombak, Errenteriara, Donostiara eta Azpeitira. Lehenengo gutun bomba Juan Ildefonso Salazarri zuzendua zegoen, eta banatzen ari zen kartero hil zen. Orduen, eurana izan zuten etari leporatu erantzunkizuna, eta zintzuten etari leporatzen jarraitu, baldin eta beste bilergailuak HBko zinegotzi eta Inigo Iruin abokatuari lertzen bazitzaien. Orduen, erantzunkizun hori etari leporatzeko beste bilergailuak lokalizatuta geldiarazi behar izan zituzten. 3 hamarkada baino gehiago igaro ondoren, estatuaren terrorismo sare horri buruzko azken agerraldiak isiltasun adierazgarria sortu ditu, bai Madrilen bai Euskal Herrian. Hain justu Corcueraren agintaldian HBko kargudunei bonba gutunak bidaltzaren auzia Gasteizko legebiltzarrera iritsi zen atzo. EH Bilduk PSeri bere isiltasuna aurpegiratu zionean. Txarli Prieto PSeko legebiltzarkideak atzo adierazi zuenez, Corcuerak aginduta izan zela frogatzen bada legearen pisu guztia eror dadila. Kontua da kasua aspalditik dagoela itxita, eta ia ezinezkoa dela berriro irekitzea. Beraz, noizbait argituko alda kasua. Niretzat argi dago kasua, estatu aparatuak izan ziren, Corcuera eta Bera eta hor zegoen ekipoaren partaidetza zuzenarekin, Galindonarekin ere, eta niretzako garbi dago. Judizialki, nahiz eta erantzunkizunik ez luketen izango, egun argitzea ez dut espero. Bartaldiz, aguraindik abiatu da Euskal presoen eskubideak aldarrikatzeko sare kantolatutako martxak ibilbideak 190 kilometro egingo ditu Araban zehar larunbat eguerdian Gasteizko Foruen plazan amaitu aurretik. Ikus ditzagun ibilian etxerako bidean dinamikaren baitako ekimenaren irudiak. Bestaldetik hezkuntza arloan, Euskal Ikaskuntzak hitzarmen bat sinatu du Euskal Herriko 7 unibertsitateekin Euskal kultura eta hizkuntza bultzatzeko, eta nabarmendu du historikoa dela bat egitea. Eusko Ikaskuntzak lankidetzarako itun bat sinatu du Euskal Herriko 7 unibertsitateekin. Atzo eman zuten haren berri, unibertsitateetako eta Eusko Ikaskuntzako ordezkariek Bilbon egin zuten agerraldi batean.
Hitzarmen berriaren helburuen artean dago ezagutza sustatzera bideratutako lankidetza esparrua eratzea, bereziki euskal kultura eta hizkuntza. Lurralde guztietako askotariko erakundeekin aliantzak eta proiektuak sustatzeko konpromisoa dela eusko ikaskuntzarena. Eranskinan jasotako beste jarduera batzuen artean, hitzarmenak lurralde bakoitzak 21. mendean dituzten elementu komunei eta konpartituei buruzko definizio eta hausnarketa estrategikoa ezartzen du. Eusko ikaskuntzaren beraren nabaritasunari buruzko azterketa bat egitea edo praktiketako ikaslei eskaintza egitea. Akordioa historikoa dela esan du Ana Urkiza Eusko ikaskuntzako lehendakariak eta sinergiak eta lidergo partekatuak sortzaren alde egin du. Eskainitako hitzaldietan errektoreek eta unibertsitateko ordezkariek hitzarmenaren aukerak nabarmendu dituzte. Eusko ikaskuntzaren arabera gizartea pertsonen prestakuntza integralaren bidez eraldatzeko eta ezagutza sortu eta transferitzeko. Eusko ikaskuntzarekin batera elkarlanean aritzeko esparru bat, nun etorkizuneko Euskal Herria irudikatzeko aukera izango dugun. Aukera baliatu behar dugu gure elkarlana zabaltzeko. Bide horretan Eusko ikaskuntzak izango duen egiteko zehaztu dute, etorkizuneko agertokiak eta estrategiak diseinatzea eta epeluzeko ikuspegi duten gizarte beharrak identifikatzen laguntzea. Auzolana elkarrekin delkono. Eta aipatu du lehentxeago ere, dantzarako tartea berreskuratu dute Euskal Herriko musikazale guztiek eta arnasa hartuko du zuzeneko emanaldien sektoreak aurrerantzean. Iragan astean Nafarroan, pausua eman eta gero, Euskal Autonomia Erkidegoan ere neurri murriztaile gehienak kendu ditu Jaurlaritzak. Eta ostegun gauekoa festarako eta zuzeneko musika aztutik eta dantzan gozatzeko lehen aukera izan da. 19 hilabete luze joan dira iazko martxoan jendea etxean itxi zuen pandemia heldu zenetik. Ordurarte ohikoa zen ia guztia galarazi du osasun egoera urte eta erdian. Baina egunotan pandemiaren aurrekora bidean pausu garrantzitsua eman da Hego Euskal Herrian. Txertoak kutsatze katea eten ez badu ere, izugarri moteldu du, eta gaitzaren larriena igarotzeko bidea eman du. Hala, Nafarroak iragan astean utzi zuen bertan behera larrialdi egoera, eta orain arteko neurri murriztaile gehienak ezabatu zituen. Ostegun honetan, EAEk bide berdina hartu du, eta urte terdiaren ostean, gaueko aisiak, ostalaritzak eta larriki zauritutako kultur jarduerek arnasa hartzeko aukera berreskuratu dute. Nafarroan bezala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ere aulkirik gabeko lehen kontzertuak eskaintzen hasiak dira aretoak. Atarrabiako Totem aretoak Brigade Lokoren emanaldian eman zuen aurreneko zaukera hori. Eta Bilbaoaren pabiloiak 5.000 lagunetik gora bildu zituen bart, Bebek Alive udazkena jaialdiaren lehen egunean. Dantza berreskuratu dute emanaldiek, eta metro eta erdiko utxunerik gabe berriz ere elkarrekin egoteko aukera. Gune itxietan derrigorrezkoa izaten jarraituko duen musukoa izango da koronavirusa oraindik ere inguruan dela gogoraraziko duen elementu bakarra. Eta pentsatzekoa da ez dela berehala desagertuko. Hala ere, itolarrian egon den zuzeneko kultur emanaldien sektorea normaltasun antzekora itzuliko da aurrerantzean, horrek dakarren guztiarekin, sortzaile, programatzaile, teknikari eta baita kulturzaleentzako ere. Bada COVID-19aren aurkako neurriak gazteen aisialdian izan duten eraginari buruz, hitz egin dugu gakoak saioan Carlos Renedorekin azken asteetan kale edanaren bueltan sortutako arrabotsa abia puntu gisa hartuta, gazteen sozializatzeko aukerei buruz jardun du. Esan ikustute badagoela gure jendartean kultura bat, egoteko kalean eta kontsumitzen alkohola. Eta hortaz ere gazteak jendartaren parte oso garrantzitsua diren heinean, haiek ere beraien espazio hartu dute, eta kasu honetan egin dute harremanak garatu behar dituzte, eta elkartzen dira edateko, egoteko, dantzatzeko, musika entzuteko, eta kalean egiten dute, segure aski ere, murrizketak, zuk aparte dutuzun murrizketak direla eta tabernetan ezin badira egon, kalean egon barko dira.
Ostera, Bilbok mugikortasun ordenantza berria prestatuko du 2023 urterako kotxeak erdigunetik ateratzeko arau malgua egingo duela, agindu du Alfonso Gil, udaleko mugikortasun zinegotziak. Bartzelonako eredua aipatu du agerraldian. Estatuko klima aldaketaren legeak behartzen du aldaketa 50.000 biztanle baino gehiagoko hiriak emisio basuko guneak sortzera derrigortzen baititu arauak. Bilbok kotxearen presentzia murriztuko du bere erdigunean 2023tik aurrera. Hala iragarri du Alfonso Gil udaleko mugikortasun zinegotziak aste honetan garatu diren mugikortasun jasangarriko jardunaldietan, Euskalduna jauregian. Ordenantza malgua izango dela agindu du Gilek, Bartzelonak duenaren antzekoa, eta soilik hiriko erdigunean aplikatuko dena. Klima aldaketaren lege berriak ezartzen duena betetzeko egingo du Bizkaiko hiriburuak arau aldaketa. Izan ere, lege horrek 50.000 biztanle baino gehiagoko hirietan emisio basuko gune bat izatera derrigortzen du, 2 urte barrurako. Horiek horrela, hurrengo urtean zehar landu beharko du udalak ordenantza berria eta baita hiria arau berrira moldatzeko behar duen guztia. Emisio basuko gune horiek sortzera behartzen die legeak Espainiako 149 hiriri. Horretarako Europako funtsen laguntzak jasoko dituztelarik. Unerarte aldiz, badira 188 udalerri diru laguntzak eskatu dituztenak. Besteak beste, bizikleta eta oinezkoentzako espazioak areagotu edota kotxeak erdigunetan ez sartzen lagunduko duten aparkelekuak eraiki ahal izateko. Argindarraren bueltakoei helduta aldiz, itzalaldi masiboa eta lapikoak jotzeko deia egin dute Alderdi Subiranistek gaur gaueko 10:00-tatik 10:30 Euskal Gehiengo sindikalak eta hainbat erakundek zein taldek ere bat egin dute argindarra deskonektatzeko deialdiarekin Aiara Durreta. Itzalaldi masiboa eta lapikoak jotzera deitu dute Alderdi Subiranistek. Galizian BNGek, Katalunian Alderdi Independentistek eta Hego Euskal Herrian EH Bilduk. Gainera Euskal Gehiengo sindikalak beste talde eta erakunde batzuekin batera protestarekin bat egin dute. Horrela, gaur gaueko 10:00-tatik 10:30 etzeko argindarra deskonektatzeko deia egin dute. Izan ere, Alderdi Subiranisten esanetan argindarraren prezioaren igoera, espekulazioaren eta enpresa energetikoen oligopolioaren ardura da. Deskonektatu.eus plataforman mobilizatzen ari diren hainbat eragilek elkarretaratzea egin dute gaur goizean Bilbon, bertan Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkideak energia elektrikoen zantaia ez dutela onartuko berretzi du. Eta, estaturik gabeko beste nazioekin batera, antolatu dugu gaur gauerako 10:00-etan itzalaldi bat eta kazola jotze zaratatsu bat entzun gaitzatela, ez dugula onartuko, behar dugula burujabetasuna erabakiak hartzeko bai energia arloan ere, eta ez dugula amorerik emango egoera hau bere onera bideratua. Gauzak horrela, gaur gauean argindarraren prezioaren etengabeko gorakadaren aurka, Katalanek, Galiziarrek eta Hego Euskal Herritarrek itzalaldia egingo duten. Gainera, hainbat herritan elkarretaratzeak eta kalegirak ere egingo dira. Gainera, Bilbon energiaren garestitzearen kontra manifestazioa ditu dute ekologistak Martxanek eta Bilboko auzo elkarteen federazioak bart iluntzean. Bilbon, horrela, argindarraren garestitzari aurre egiteko neurri eraginkor eta errealak eskatu dizkietelakoari eta Espainiako gobernuari. Energiaren lapurrak, kanpora eta energia eskubide bat da zioten oihu artean protesta eginda bart Bilbon. Ekologistak Martxanek eta Bilboko auzo elkarteen federazioak deituta. Hainbat taldek, sindikatuk eta elkartek ere bat egin dute manifestazioarekin. Hala, 100 pertsonak Bilboko kaleak zeharkatu dituzte iluntzean nazkatuta daudela erakusteko. Horrela, argindarraren prezioaren igoerari aurre egiteko neurri eraginkorrak eta errealak eskatu dizkiete Espainiako gobernuari zen Eusko Jaurlaritzari. Izan ere, talde ekologistak eta federazioak gogoratu dute Madrilgo gobernuak igoera kontrolatzeko hartu dituen neurriak eskazak direla,
Markak hausten jarraitzen baititu. Bide horretan, pobrezia energetikoaren aurka babes neurriak onartzea exigitu diete Lakuari eta Sánchezen gobernuari. Baita egoera zaurgarrian dauden pertsonei hornidura ez moztea ere. Izan ere, kolokan dago argindarraren faktura jaisteko asmoz Espainiako gobernuak indarran jarri duen neurri nagusia konpainia elektrikoek estatuari itzularaztea, energia hidraulikoak, nuklearrak eta eolikak jasotzen duten gain sarien zati handi bat. Puntu hori bertan bera uzteko edo aldatzeko prest dago Teresa Ribera, trantsizio energetikorako ministroa. Eragiten ari baita energia iturri horietako batzuk ez piztean, haien esanetan ez zaielako errentagarri ateratzen. Riberak jakinarazi du hurrengo egunotan argindar konpainiekin bilduko dela, garestitzearen aurkako zer neurri har daitezkeen aztertzeko, eta berretsi egin du bere gobernua prestagoela bere erreforma tiraderan sartzeko. Baldin eta Europako Batasunak estatukide guztiei eragiten dizkieten neurriak hartzen baditu. Eta Madrildik datozen berriekin jarraituz, batazbesteko pentsio 28 euro igoko da 2022an Hego Euskal Herrian Aiara de Urretan. Madrilgo gobernuak aurtengo KPI-ren igoera erabiliko du erreferentzia gisa pentsioetan. Batazbesteko pentsioa 28 euro igoko da Hego Euskal Herrian. Horrela, iaz baino igoera handiagoa izango dute pentsioek. 2022ko pentsioak aurtengo KPI-aren arabera errebalorizatuko baitira. Hala ere, adostutakoa pentsiodunen iritziz oso eskasa da. Zehazki hori azaldu zion pasaden astelehenean Jon Fano Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak 11 telebistari. Guretzako adostu duzena oso eskasa da, bakarrik onartu zuten KPI-ren igoera, eta hori ja lortutak genukan aspaldi danik, bakarrik formalizatu egin dute hori, baina horrez gain hor hartu diren edo planteatzen neurriak oso atzerakoiak dira. Orduan, guretzako kezkagarria da proiektu horren aurkezpena. Bestalde, ordainketa berezi bat jasoko dute pentsiodunek 200 euro. Urtearen bigarren zatian izandako prezioen igoera konpentsatzeko argindarrak eragindakoa bereziki. Hala jasotzen du Espainiako gobernuak datorren urterako aurkeztu duen aurrekontu egitasmoak. Eta kulturarlora iritsita geuretik sortuak egitasmoari helduko diogu Kamikaz kolektiboko Erika Olaizola eta Amankai Gaztainaga kideak tapaian ari dira geuretik sortuak egitasmoko egonaldia egiten eta krak labur metraia sortuko dute bertan. Dolua bizuten bi emakume katu baten bitartez lotuak izango diren istorioa da. Gainera Pedro Leralta eta Faiako zinegotziak egonaldi honek ekarriko dituen onurez hitz egin digu. Gugeak Kamikaz kolektiboko kideek, Amankai Gaztainaga eta Erika Olaizola. Falta da Miren Gaztainaga, baina proiektu honetan bilo gaude eta historio honek bada laburmetrai bat, deitza krak. Kasu honetan bilok idatzi deu, sortu deu, bilo ge aktore eta bilo gea zuzendar. Eta atzenien da doluen dauden bi emakume, bakoitza bere etxien, eta katu batek kontaktuen jartzeitu bi emakume hauek. Piskatola gainetik esan da hori da. Eta azkenin oso importantia izan da guretzat viaje hau, zekar atzeren grabaketan gaude, baina grabaketa horretik dago beste etapa asko. Eta harrapazigulako momentu pertsonal baten, non bilok dolu baten geunden, eta horri zentzan, oin da momentue gure bihotza eta gure esperientzia jartzeko bi emakume hauei. Halako egitasmoak oso onak dira beti herrientzako. Eta kasu honetan, hori izango da bultzada handi bat gure euskararako. Eta, da modu bat suspertzeko eta bultzatzeko. Gure laniteko modua beti da oso kolektiboa. Horrek dazkan gauza ondanakin, da ikasketa sakonakin. Eta hor, kolektibotasun horrek emateizu aukera
superatzeko eta bestiak zeditzen ikasteko aukera mateizu, baita ere bestiak ze aportatzeizun, eta guk beti kamikazen, bai antzeslana hain sortzen ari geana iraiakin eta bai lehen ditugun gauzetan, hori izan da gure sello bat, ez? Buruak dano gea eta hortik ikaste dugu eta bestiak emateiguna jasotze dugu. Gu diru laguntza honi eskerrin dugu laburmetrai hau, eta kulturgilealtzat diru laguntzak aidea bihurtzen zerbait beharrezko bezala, ze bestela ez dakazu moduik gauza asko iteko eta gorpuzteko, ez? Diru laguntzakin sortze zaigu horrelako kontraesan batzutan, ze egia da bihurtzei ala olako lehiak bezala, ez, kulturgilean artean, gure artean bestela da, zene jaso diru laguntza hori, diru laguntza jasotzezunak igual proiektu hori ez du gauzatzen, eta realmente beharko genukena da kultur politika bat diru. Ostera Lizarrako ikastolak antolatu du aurten Nafarroa Oinez jaia, urriaren 16ko eta 17ko astebururako atzo eman zuten horren berri antolatzaileek, eta egoera sanitarioari lotutako murrizketak desagertu badira ere, ekitaldia pandemiak markatutako egoeratara moldatu behar izan dute. Beraz, formatu txikian antolatu dute, egitasmoa zuhurtzeaz eta errespetuz jokatzeko deia egin dute. Bada albistegiaren bukaerara iritsita urtengo Nafarroa Oinez jaialdiaren kantuarekin utziko zaituztegu gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira. Eguerdiak guran gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian asteburuena izan. Sustrai sakonak ditu gure ikastolak. 4 haizetara zabaltzen dira bere adar luzeak. Denon babesa eta laguntzari esker honez, gogoz eta ilusioz ekinez, egun guztion etxea dugu zinez Lizarra ikastola. Oinez iritsi gara, aurrerantzean nahi genuke, egan! Arbolaren erroak luze ziren eta ubagoa gure derra ibarra arieta alkaburu aldarrain iturreta lurrak zuen euskara barnean gordeta iragana geroa enborbera den